Hiru, bi, bat, Bu! Bueno, Garazi, kaixo zer moduz? Osondo hementxe, beste igande bat naiz irratian, poz-pozik. Beste edozein aste egun YouTubeko gure kanalean Amalia eta Garazi Zutaman kolektiboaren eskuartean saioko bigarren atal honekin. Bueno, Amalia, gaurkoan zerrekin etorri gara? Gure agurrean esan dugun bezala, beldurraren sasoia inauguratzera gatoz. Beldurraren sasoia eta beldurrari eskainetako saioa eskuartean, podcastean. Honek zer esan nahi du? Thrillerrak, manta, kandelak, bizkotxoak, hotza, edariberoak, gotikoa, hilketak, heriotzak. Horrela gatoz. Bai, egia da, sasoiak hala eskatzen duela, egunak ja gristu egin dira, azaroa hortxe dakagu, badakigu azaroan ere zer datorren, lehen egun horretan, eta beraz, thrillerrak, iluntasuna baitan dugu. Eta misterio pixkat puskatuko dugu, ez? Garazi zer dator, esan argi. Halloween! Halloween dator, hori da neri pertsonalki asko gustatzen zaian aitzakia bat, normalean asko disfrutatzen duten eduki batean, are gehiago sakontzeko. Eta, Amalia, nek aldera bat, noiztik gustatzen zaitu Halloween, esan nahi? Ez dit Halloween gustatzen. Bale. Gustatzen zaitena da serial killer on bat, thriller bat, kafesne bat euria egiten duen bitartean etxean zeia, aurreko saioan etorri ginen komentatzen uda nolakoa izan zen, udako aje emozionalarekin, pixka bat triste, pixka bat goibel, pixka bat oraindik bikinia poltsoan gordeta, ze gainera urrian oraindik ere egin ditu 20 piko gradu. Bai, aukera izan dugu hondartzara juteko. Nire ustez ja hori bukatu zaigu, hemendikan aurrera hotza eta hotz gehiago agian ez, ikusiko dugu, baino oraindik epeltasunean gaude, pasatu gabe, bai. Orain da laranja kolorearen urtaroa, jertxeak ateratzeko urtaroa eta disfrutatzekoa goxotasun honekin, ez, begiratzen dezun bitartean ze ankerra eta ze krudela eta ze gogorra izan daiteken bizitza. Bueno, eta begirada hori degun bitartean, gaurkoan ze menu ekarri dugu, gaurko saiorako? Bueno, gaurkoan lehenengo platera izango da, entrante bezala klasifikatu daitekeena betiko albistegi bat. Kasu, albistegi iluna. Bildurra ematen duten notizia hoiekin, ez da? Bai, egin dugu, bildu dugu, egin dugu ensaladilla rusa nazkagarri bat egertatu diren gauza desagradable eta beldurgarri guztiak zuei ekartzeko, hauen importantzia gero bakoitzak ebaluatuko du, eta gero egingo dugu betikoa eta berez egitera gatozena eta egiteko deitu zigutena. Ez, izango dela gomendioak ematea. Eta ez edozein gomendio literarioak hain zuzen ere, esan dugun sasoi hortan, thriller, ez da testu inguru horretan, zer irakurri dezakegun aipatuko dugu, baino literaturarekin bakarrik etorriko algara oraingoan. Ez, beti bezala literaturatik beste fikzio batzutara ere egingo dugu. Salto ze gogora dezagun, oraindik ere hemen gure gura aurkezten ari gera gu literaturaz aritzen gera. Teorian. Gogoratu, eskuartean saioa, eskuartean dakagunaren inguruan, aritzen dala. Eta normalean guk eskuartean beti dakagu eleberri zoragarri bat. Hala ere, gogoratu guk aitzaki bezala hartzen dugula literatura, gure interesa pizten duten gaiak jorratzeko. Eta hau dala gure WhatsApp talde bat, ez da, Amalia? Hori da, bi laguneko talde, WhatsApp taldea. Orduan zeingo dugu, kontatuko dugu ere pixka bat, ze ari geran ikusten, kontsumitzen beste plataforma batzuetan, eta baita ere egingo dugu planen gomendio beldurgarri bat, ez? Dena izango da pixka bat spooky. Spooky ez dakienarentzat da inglesez, spooky season da, sasoi beldurgarria, Halloween, Hulkelin, grupo, soy Vanessa. Bueno, eske Halloween hemen Amalia da oso zalea
nik esan behar dut, aitortuko dut, ezer aipatu baino lehen, niri Halloween barkatu baino ez. Osea, ez da niretzat. Baina Halloween da fikzio bat, ez? Esan nahi dut da pixka bate kontakizun bat. Naiz eta hemen jendeak, nik esatizun nire auzoan, Halloween da, nola da, todos los santos, todos los muertos, edo Hori ze da. jai egun da Bai, azaroaren batekoa. Hori da. Horren bezperan, poteatzera ateratzen dianean gurasoak seme-alabekin eta gero eta gehiago ikusten dira mozorrotutako umeak nire auzoan, bai, nik hori benetan ez detela ulertzen, egia da Euskal Herrian arimen gaua beti egon dela eta hildo hortatikan dena bikain, baina ja Halloween truko trato hori niretzat lekuzkanpo, baina da nire iritzi Baina ez da truko trato da, mozorro bat, sorgina, baina juten diala kalabaza. umeak, baina umeak gero juten dia goixoki bila, eta esaten baina gu Bueno, zer baina gaude, Beverly txutxeen Hillseko auzo hoietako baten, eta juten gera gure kotxe eleganteekin, nahi bai. egia da hori ere. Bueno, Ez, bueno, orduan, hasiko dugu saioa garazi, ze gertatu da egun hauetan, ze esperientzia batzuk onak dira, egia esan, hemen apuntatu dudan albistetako batzuk, esango nuke ona direla, adibidez, Ani Erno idazleak ezakite nola oskatuko da oso frantsesez literaturako Nobel saria irabazi du. zorionak, hemendik asko pozten Musu gera, bat Ani, muak, merezi dezu. crack, puta ama. Gero, nere, bueno, udazkeneko seria den batek, ze da udazkeneko serie bat, Gilmore Girls. 22 urte bete dira lehenengo atala bota zutenetik, lehenengoz, Bai, bueno, telebistan. 22, Albiste honek gauza asko esan nahi ditu. bai. Serie oso on batek, asko iraun duela, Bukatu eta gainera zan, bukatu zan, bai, baina bueno, gaur egun oraindik jendeak ezagutzen duen seria da, Ni orduan, orain ari naiz ikusten. horregatik. Noa, 3. denboraldian. Esan nahi dut, serie horrek, bueno, oraindik ere bere jarraitzaileak dituela, eta orduan, bueno, urte hurrena ospatzen balin bada, horrek esan nahi du, oraindik ere jarraitzaileak ditula. Bai, fandom handia dauka. Orduan, hori da beti positiboa, baina baita ere esan nahi du, 22 urte pasadialazuk lehenengo kapitula ikusi zenun netik. Kontziente gera, ez? 2000 urtean jaiotako pertsoneko 22 urte dituzte eta hori ere fuertea da. Oso hori fuertea ere da da. espuki. Hori etzagon zerrendan, baino gehitu daiteke. Bueno, eski hemen egia esan milenialak orain parrandan ateratzen geranean eta ligatzea suertatzen balima da. Kontu zibili behar da, Kontuz, DNI-a eskatu. Ze nik hau entzun dut, ze kontatu diate, igual parrandan egon, eta esan, bueno, eta zu ze urtetakoa zea. Eta, bueno, gugea 84koak, bai? Eta zuk esan 84, eta zu, iba, eta esaten dute, ni 3koa. Hiru? Eta esaten zu, 3 zertzea 83koa, ez, 3koa. Hasi ez da matematika egiten. 3, orduan igual da, 3 urte gazteago, 81koa. Ez, 3koa. Eta zure buruak, millennial bezala, ez du ulertzen 3 horrek 2003 esan nahi duela. Eta badituela ja urte batzuk. Hoi da. Ez ditula 5 urte, Hoi pertsona da. horrek. Grabea da hau. Baina, bueno, orduan, nire ustez albiste hau, hortxe, positiboa, baina baita ere bere esanai bildurgarriarekin. Bai, aldebikoa, ez? Eta labana bezala. Bueno, beste gauza bat oso ja creepyan eretzat eta oso fuertea eta ez dakit ja honetaz ze esan, ze gure hartan komentatu dugu ze gehiago gehituko duzu, baino esaten baizut Kim Kardashianek atera duela podcast bat. Ni hasi nintzala entzuten. Neri gomendatu zidan Spotifyek esan zian, entzun hau, bidalizean alerta moduko bat edo ez dakit. Eta eman nion, klik. Eske algoritmoek oso ondo funtzionatzen dute, Amalia. Oso Eta, ondo. bai, eta nik enun begiratu ere egin nor zen horren egilea. Bai, bueno, eske Spotifyek zure amak baino beto ezagutzen zaitu. Egia da, ezin diozu, baino, ezin diozu gezurrik esan, baino ez da beharrik ere, zenik egia esan, asko disfrutatzen dut nire algoritmoak egiten dizkidan gomendioekin. Osa, nik uste algoritmoa nerea daukatela oso landuta eta dela nire lagun min bat bezalakoa. Ze zortea, nik hori egin nahi dut, esan behar diazu nola lortu duzu. Hori da, orduak eta orduak entrenatzea gertatzen den zerbait. Eta bueno, kasu honetan ze gertatu zen, lanera bidean, nik daukat astean behin ingleseko klasea egiten dugu speaking. Eta
Ni joan ni lanera autobusean, ze berriro euria, iluntasuna, argitzen du eguna goizeko 11etan, eta jarri nun klik, eta ari nintzen entzuten, eta ze ondo ginda dagoen podcast, hau, zan true crime. Honek zer esan nahi du, kriminalen edo epaiketen analisi bat egiten duela. Hori da, baitale telebistan dagona, nola da, Crímenes perfectos o caso resuelto olako bat, eta teatzen diala aktoreekin aspaldiko kasuak, eta bueno. Ze honak, niri asko gustatzen zizkit. Horrelako zerbait Spotifyen. Bai, hori da. Eta horrelakoetan normalean egiten dena da, tal bakoitzak kontatzen du hiltzaile baten istorioa edo biktima baten istorioa, hil zuten horbaitena, kaso ezagun batena, eta ikuspegia izan daiteke desberdina eta lanketa ere desberdina. Kasu honetan zen, enun jarraitu ze deskubritu nunean norena zen podcasta esan nahikoa da eta kendu egin nuen. Baina ez zen, kasu nik uste dut injusto baten inguruko relatoa. Bai, eske Kim Kardashian, hor ikusten dugun toki hortatikan, batzutan zentzua duen zerbait egiten du, edo behintzat zentzuduna irudit daitekeen zerbait egiten du, orduan. Kasu honetan Kim Kardashian, izan zen albistea berak bere abokatu tituloa ateazunean, berazan lawyer, eta hortikan aurrera, ematen du edonork egin dezakela, ez da? Ibilbide hori, ikasketa horiek oso zailak dira, orduan ez dakit berak lortu du, berak esaten du berak bakarrik lortu duela, uste eta askotan suspenditu dula, proba, eta azkenekoan uste eta teazula, baina igual hau da fake news, ez nago ziur, baina esango nuke... Seguraski egin du guk bezen besteko esfortzua. Baina esango nuke igual, estatu batuetan, dazkazuela igual, imaginatu, 5 aukera abokatua izateko, eta uste 5. ateazula. Ze, karo, hori ere, bere realitian agertzen da. Hori bain dikan ez dut ikusi, baina uste horri bilizala. Total, orain bere, lanpostu berri hortan, erabaki du, badakigu estatu batuetan, pobrea balimazera, seguraski eriotza zigorra jaso dezakezuela, segun ze estatutan zauden, eta beltza balimazea nite kuento. Kasua uste dala más o menos horrela. Orduan, Kim Kardashian, beha dalako pertsona ona, bakizu... Bai, da Jesukristo bezala. Jesukristo emakumea, behaxe. Bai, eta famatua, eta faja marka batekin. Faja eta zerren ez, Ze, karo, hori da ez, da edo podcasta, edo makillaje marka bat, edo fajak. Bai, edo azken aldian, gustatzen zaio diseño de interiores, eta hasi da egiten komunerako eta 2 euro balio duten objektuak, basikamente berdin-berdinak, igual 200 eurotara, dolarretara saltzen. Hori bai dela, hori bai izan dela ere, beldurgarria igual podcasta baino garrantzitsuagoa zen hori aipatzea ze benetan. Batzuetan, marketing on batek ze lan egiten duen gizarte honetan. Ze horrek bai funtzionatzen duela ondo. Bai, gure entzulek jakin dezaten, aterazan lehengoan Kim Kardashian bere, ekipo guztiarekin azaltzen bere produktu berria. Eta bere produktu berria da, eta hau ez da gezurra, sin más, komunean eukidezakegun edozer gauza simple, inungo kolorerik gabe, porque orain bera da minimalista. Eta gustatzen zaio dena nude, eta gustatzen zaio dena simple. Hala ere, hor ere igual matizatu behar da pixka bat. Zeren, hemen dago aldagai bat oso handia horretan eragin zuzena izan duena. Dela bere senarra izandako Kanye West. Kanye, ez dakit nola esaten da, nik deitzen diot Kanye West, zenaiago ez pixkat parregin bere inguruan. Hemen dikan aurrera denok Kanye West. Orduan, mobida zein da. Kanye Westek dauka estetika bat, Kanye West da pertsona bat nahiko estrainoa, gaixotasun batzuk dituena humorerik gabe, ez dago oso ondo, eta dauka batez ere eraikin batean kabitzen etzaion narzisismo bat. Eta sortu zuen, berak zeukan, nik uste etzela Kim Kardashianen estilista. Bai, nik ikusi nun nola ezagutu zian, jarraitu dut realitea nahiko, Bai, hau asteroko zerbait da, beti dago Kardashian update bat. Eta, total, ezagutu zianean, Kim Kardashian zegoen, bere aurkitze fase batean, dibortziatu zan, dibortzio bat jasantzun, orduan zegoen en plan, bere burua aurkitzen, eta tipoa zan modan oso ona, eta
eskatzen zion beti bere iritzia. Eta ja hor hasi zan, pues, zerbait amorosoa, erromantikoa, enroiatu ziren, musu, eta orduan, hortikan aurrera, bera hasi zan pixka bat baita ere definitzen Kim Kardashianen estiloa. Ze esate zion, bere estiloa izan martzara, zehatzagoa, modernoagoa, eta hor hasi zan poliki bere armairua aldatzen. Bere armairua eta bere guztia, ze hor hasi zian Kim Kardashianen ipurdiko operazioak, makillaje marka. Gero gaur egun modan jarri den nude koloreen, azal mota desberdin kolore hoien, lur kolore hoien moda, hemendik dator. Hau da, beraiek hasi zialako dena simple, akzesoriorik gabe, kalera noa txandal txik bat jantzita, eta hau da, Kanye Westen burutik ateratako zerbait. Eta rebranding horren beste puntu bat izan zen, beraien etxea ere berak jarri zuela, diseinua berak egin zuela. Eta zeukaten etxe bat hutsa. Eske muti hau da txikopato. Bai, da txikopato edo da nahiko obsesionatuta dagoen tipo bat. Eta hortik atera zitzaion, ez? Eta estetika horri jarraituta egin du orain diseinua dala jaboia jartzeko platertxo bat bexa. Baina da... Besterik gabe. Da lotxagarria, benetan, ze ez du ezer asmatu. Nik batzutan badakit interiorismoa ez detela ulertzen. Eta hori da nere faioa, bale, ados. Baina kasu honetan Kim Kardashianek ez du ezer asmatu eta ari da saltzen dagoeneko Ikean dakagun zerbait, bale? Orduan, ez dakit zenbat eskatuko duen bere, produktu berrien truke, baina timo bat da. Osa, hori da estafa. Estafa piramidal. Total. Hau da, bai. Bueno, eta orduan, aria ez galtzearren, esan dugu, berak atera duela podcast bat, esplikatzen nola eraman duen, estatu batuetako kasu bidegabe hori, pertsona beltz bat, ez dakit eriotza zigorrarekin, edo... Ez dakit zenun jarraitu, ze ikusi nore, eta esan eske, jazta nahikoa da, ez dut pertsona horren beste ezer behar ze, ez dioten bat nahi zentimo bat. Bai, eta gero aparte da, da, tipa da como salbatzailea, esan dezun bezala, Jesukristo. Justiziera bat, orduan. Hori ere, erabaki dugu sartzea gure albistegi berezi honetan, ezta? Albistegi honetan ere, zerrekarriko dugu, azken asteetan gertatu den, zerbait oso beldurgarria. Oraindikan, Espainiar gizartean, iruditzen zaie, pertsonei, ideia ona zer eta LGTBIQ+ kolektibaren inguruan txisteak egitearena. Nire ustez kapitulo hau aspaldi pasa genuen eta berriro ere oraingo honetan Iker Casillasen eskutik tweet guztiz lekuz kanpo zegon tweet bat. Esanez... Me han hackeado. Bueno, es que gero gaina el señor horrela. En fin, señoro, cállese eta apetxugar. Porque mutiko honi okurritu zaio ideia hona dela jartzea tweet batean, zerbait dut aitortzeko, geia naiz, errespetua espero dut. Eta gero, Pujol... Hashtag igandeon. #igandeon. Eta gero, Pujol, beste bat, en fin, beste señoro bat, jartzen, Iker, momentua da gure artekoa publikoari esateko. Eta jajas. Karkarrak egon dira Twitter kontuetan, gu gure txangelitu gera serio, hau bete hortz, esaten den bezala, beste modotera esan da, xokeatuta eta flipatzen, ze kolega pasatzea eta gainera gero esatea, me han hackeado, no volverá a pasar, en plan, no volverá a pasar, es que ez barkatu. Eta TikToken gainera, honen ondorioz, orain trend da berriro ere, Pakita Salas da, niretzat, serie oso on bat, bale? Referente, eta nire humorearekin bat datorren serie, garrantzitsu bat, eta asko gustatzen zaitena, eta hor baita ere, gertatzen da, bertako, pertsonai bati, gertatzen zaiola, eduki sexual bat konturatu gabe jartzen duela interneten. Eta hor dago, bere sare sozialak eramaten dituen pertsona heldu bat, eta hartzen du mugikorra, eta jartzen du. Esango dugu turko batek hackeatu dula kontua eta sansakabo. Eta basikamente Iker Casillasek hori egin du. Igual berak ere Pakitas Salas ikusten du eta erabaki du adibidea jarritzea. Bai, esaten den bezala ez,
kabeza de turko buru. Eta Erabili du halaxe. hackeatzaile anonimo bate, ja hori tuiteatu eta jun dena. Ze hor gelditu da asuntoa gainera. Bera, da lotxagarria, 2022 urtean gaude, mesedez, txisteak Grazia egin dezatela. grazia egin dezatela, osea, umore beltza ongi etorri, niri gustatzen zait, baino eske hori ez da ere umore beltza, tio. Ez da, orduan mesedez, guazen, gauzak egin bainoren bitan pentsatzera, eta Iker Casillasen kasuan igual 3 pentsatu beharko luke. Igual clown kurso batera apuntatu, Agian, apika. ez? Hor, ez dakit nahi badezu, Googleen bilatu eta egongo da zure kurso clown cerca de mi, ez? Ni Googleen nola, nunbaitera jumartean Bai. bilatzen dut, edo, Edo Google Mapsen jarri zuzenean, eta teatzen da gaina izartxoekin. adibidez, bai, gero, gertatu den hildo horretatik jarraituz beste gauza guztiz beldurgarri eta nazkagarri bat, eta oso fuerta dena, nik gauza hauekin eske pentsatzete, gauza batzuk ez dira aldatzen. Ez dira aldatzen. Ze gertatu da kolegio maior batean, Madrilen edo... Madrilen zan? Madrid. Enago ziur. Bueno, tipo bat grabatzen, ni nengo nire txan eta ikusi nun lehenengo audiorik gabe bideoa, ez? Eta agertzen zitzaidan pantailan mugikorrean. Eraikin bat, leiho bat zabalik, gaua zen eta leiho horretan argia zegoen, ordun ikusten da norbait hizketan, zerbait esaten bezala, eta gero igotzen dira, fatxada horretako beste leihoetako persianak, eta agertzen dira pertsonak leiho hietan ere bai. Inciso txiki bat. Pertsona kategoria uste dut horiek ez dutela merezinik unga-unga deitzen diet. Hemendikan horra unga-unga. Ez dakit kromainonek ere merezi duten olako onomatopeiarik erabiltza honetarako. Ze, bueno, zari izan gertatzen ikasira baten, pentsatu nun, izango zela, ez dakit, beste polemikatxo bat, txorraditaren bat, ez? Benga, norbaitek esan dut ontakeriaren bat, modu publikoan erabaki du grabatzea edo, ez dakit. Pedida de mano, matrimonio, imaginatu, ze? Koro bat, abes batza bat, ez en plan pandemia, 2020, throwback, ez zen jendea txalotzen ari izan, jendea oiuka, erresidentzia hori izan, residentzia maskulino bat, kolegio maior bat, eta horren eraikin parean, zegon residentzia bat femeninoa. Eta ari zian, beraien adinkide edo lagunei, eske segurazki lagunak izango dira oiuka, eske ez dut apuntatu. Segurazki gau hortan gero parranda elkar bota zuten. Esatez zuten erderaz putas ninfomanas... Bai, todas vais a follar en la capea edo lako zerbait, bueno... Sin más, zentzurik ez duen... ez erre... Piskat, dana gaizki. Teleberri beldurgarri hau izteko moduko albiste paregabea. Eta utzuko jozu hemen gauza bat esaten, zazken aldian baita ere honen inguruan, porque claro, hau gertatu zenan gero juntzian, pareko erresidentzian zeuden nesken gana galdetzera en plan, eta zeirutu zaizue. Bale, neska horiek zer esan duten, ez komentatuko, evidentemente bat ez dut egiten eta uste dut beraiek ere ez diala oso konstiente gertatu dena zer dan, baina arazoa ez da neska horiek esan dutena, bale? Arazoa da agresioa. Ze uste batzutan gero fokoa oso azkar aldatzen degula, eta aldegun neurrian gizarteak behintzat emakumea berriro ere golpatzen duela. Ez, agresioa gizonek egin zuten. Emakumeek horren aurrean normaltasun bat ulertu izanak informazio asko ematen digu eta erakusten digu gauza asko ditugula oraindik ikasteko, lantzeko eta desikasteko batez ere. Eta arazo horri ere, por supuesto, lekua eman behar diegu eta, ikusi beharko dugu nola konpondu, baino grabeena ez da hori. Orduan, mesedez, fokoa ez dezagun galdu, ze grabeena da gizon hoiek, zeia gizonak dia hoiek botoa eman dezakete, hoiek izango dira seguraski, eske gaina, honek bildurra ematen ditio, hauek izango dira etorkizunean seguro, abokatuak, medikuak, ginekologoak, bale, osea, izango dira, hauek izango dira norbaiten jefeak. Horregatik, orduan, pertsona hauek egin dute gaizki, hauek egin dute agresio argi bat. Orduan, fokoa jar dezagun hor, bale? Eta fokoa hor jarri eta gero, aztertuko dugu gero horren baitan gertatu den guztia, baina ez daztu, agresoriak eta gaizki egin dutenak, beraiek, gizon hoiek, unga hoiek izan direla. Eta esan dezagun adibidez beste notatxo bat, ez? Beste behin,
ikusgai gelditu da, gurean balio gehiago daukala klaseak beste gauza batzuekiko. Benga, urrengo puntura egingo dugu jauzi, garazi. Goazen, mamira, itxi dugu teleberri beldurgarri hau, jungo gera beldur plazenteroago baten bila. Dela, liburu beldurgarriena, ez? Goazen literaturan pixka bat murgiltzea, dela gu etorri gara nahitea. Hori da, bueno, nik badakizue, bueno, ez dakit igual ez dakizue, baina orain esango dizuet, niri thrillerrak asko gustatzen zaizkit. Baina asko da, asko. Igual da nire genero favoritoa. Bai, gu gera hemen pro serial killer. Hori da. Pro hiltzaile. Orduan, Pro indarkeri. Pro delito. bueno, eta hori argi utzi eta gero, ekarri ditut, thriller batzuk nik oso gustora irakurri ditutenak, eta agian gure entzuleek eta YouTubeko ikus entzunleek ere, irakur ditzaketenak. Lehenengo adibidea izan da, ekarri dietena, Un plan sangriento. Graeme Macrae Burnett. Igual Amaliako hobeto irakurriko du. A ber, gure elean hitzak nola irakurtzen duen. Nungoa da idazle hau ze... Bale, hemen orain... Gainera da edizio hemen, hau bakarrik ikustena izatenak ikusiko dezu ez, baino ez dauka testurik kanpoan. Bai, badaka, baino garazik ez du ondo zaindu liburua. Da, liburu bat horietako daukala kanpoan paper beste azal bat ez edo. Eta udaran irakurri nun eta, klaro, azal hori etxean dago, baino lotxa eman dit ekartzea. Baina polita da hola ere, bai. Bai, gauza izan da, bueno, liburu zergatik ekarriet, izan delako deskubrimentu bat. Bale, eta hain esplikatuko izut, bai? Liburu hau nire amak eman ziten. Eta esan ziten, garazi, zuri thrillerra gustatzen zaizu. Eta hau da, thriller oso berezia. Berezia zergatik oinarritzen delako Eskozian emantzan kasu erreal batean. Usted, 19. mendean, igual lehenago, ez dakit, bueno, buruzari naiz, aspaldi irakurri nula, baina, bueno. Eta total, da, erreala berez da, vale? Tipo batek, krimen bat egiten du, bueno, zuk ez dakizu oso zer egiten du, baina argi ikusten da zerbait gaizki egin dula, kartzelan dago tipo hori, eta abokatuak eskatzen dio tipo honi bere egunerokoa idazteko azalduz, bai, gero epaileari emateko, zer gertatu zen, bere perspektiba hori azalduz. Bale, juten zea hor irakurtzen eta tipoarekin gauzak partekatzen dituzula ikusten duzu. Empatizatzen duzu. Pero empatizatzen duzu una pasada, eta gaina sinisten duzu bere bertsioa. Ja. Baina, gero bere bertsio irakurrita gero, daude kasu hortako, vale, froga forense guztiak, errealak, eta irakurtzen dituzu. Gero dago baita ere beste testigantza batzuk, eta baita ere irakurtzen dituzu. Eta gero baita ere izan zen, bai, oso epaiketa famatua, eta orduan epaiketa hori, bueno, egunkarietan ere jaso zen. Eta dazkazu baita ere egunkarietan, idatzitako guztiak hortxe. Orduan, astezea, oneri behintzat hola gertatu zait, astezea, eleberria, rollo, erasotzailea ulertuz, eta inkluso erasotzailea justifikatuz, eta gero batean ikustezunean beste guztia esatezu, txabal, empatizatu dut monstruo batekin. Gaiztoa naiz pentsatzen duzu, ez batzutan, eski, klaro, horrelako historietan murgiltzen zeanean, eta horrorezko edukiak eta pelikulak eta seriak eta liburuak, eta kontatzen dizute, kriminal horren bizitza eta nolakoa den pertsonari edo ezakit beste matiz batzuk edo sakontzen duzu historiaren beste aldagai batzuetan eta errepente ikustezu zure burua esaten. Baina nola egin diote hori, nola sartu dutela kartzelaran ere pertsonaia favoritoa edo supermajoa da edo bai eta batzutan da pixkat arriskutsua, ez? Eta dituzu gero derrepente pensamendu intrusiboak eta esatezu. Eta ni gaizto naiz. Eta nik egingo nuke olako zerbait. Eta nik kapaz izango nintzak eta ze pentsatuko nuke nik. Eta esango bali edo adibidez deitzen dizut eta esatizut egun batean bagarazi. Zerbait gertatu da, bota dezakezu tori nere kamiseta hau, erre eta bota. Utziko dizut hemen pasa honen bila ez galdetu ezer. Egingo zenuke. Noski baiet, Amalia. Eske, klaro, horrelako dilemak eta batzutan pentsatzen dut eta esatet, egingo zenuke. Eta jartzen ere burua goera guztiz surrealista eta ezagit. Gertatuko ez den. Gezurrezkoetan, bai.
eta estresatzen naiz pila bat. Bueno, egoera horietan, denbora pasatzen bali maezu, egoera fiktizio horietan, denbora pasatzen bali maezu, hementxe dakazu eleberri bat, eleberri deitzen dugu, ze berez, euneko eunean ezin dugu esan, kartzelan zegon tipo horrek idatzizula benetan, gertakizuna, hor daude teoria desberdinak, baina... Tipoak idatzizun? Karo, Hiltzaileak idatzizun? a ber, berriro. Berez, hiltzailea zegonean kartzelan, hasten da idazten bere bertsioa. Eta bere bertsio hori bihurtu da novela. Baina berak bihurtu du novela? Ez, noski ez. Gero jaso dute, zegon liburutegietan, eta jaso dute eta gero dokumentazioa gehitu da. Eta dokumentazio gehigarri hortan hartu dira forensearen dokumentu errealak eta aldizkarietan idatzitako guztia ere jaso da. Orduan, hemen dakazuna da, pixka bat, historioa bizio desberdinetatik hartuta. Bai. Eski momentu batez pentsatu dute hiltzailea zela, hilketa bate leporatuta kartzelan zegon tipo horrek idatzi zula liburua. Ez liburua ez, baina liburuko pasarte garrantzitsu bat, bai. Bale. Beraz, hementxe aukera nahiko interesgarria, berezia eta originala. Hemen beti agertzen dira gure saio hauetan noizbenka gure gurasoak, Aita gomendatu ditau, ama gomendatu ditau, aititez dakitzer. Beti, familia beti agertzen da. Nik askotan irakurri izan dut Mankel, Henning uste deitzen dela. Uste esango nuke asmatzen ari naiz, baina bestela Googleen bilatu suediarra dela. Baina da, literatura beltza nordikoa idazten duen idazle bat eta... hori da asko disfrutatzen duten, ezakit nola deitu, subgenero bat, ze da, hango novela gintza da oso oparoa, ez? Eta daude idazle pila bat, dianak nordikoak, eta idazten dutenak novela beltza. Baina eske, iparraldean dakate, Europa iparraldean dakate, arte asko, ze baita ere askok idazte dituzte abestiak, benetan, hor daude musikari pilo bat, en plan, abesti sortzaileak edo letra sortzaileak. Nogen taldea adibidez, esan nahi du gaztea, suediarrak. Orduan, hor dagoela baita ere, hor sortzaile... Bai, dago mugimendu bat, dago. Ez dakit, nik uste, iristen dela momentu bat, egunak ditunean iluntasuneko hainbeste ordu eta etxea sartzen zatazten zea idazten. Eta seguro kriminalidade eta ere toki askotan oso altua dela. Eta dagoela jende kolgatu pila bat. Eta ordan, zu komendatzen duzu jende kolgatu horren lanak irakurtzea. Bai, ez oso profesionala dira, gero oso ondo idazten dute. Eta niri egia esan asko gustatzen zaizkit, eta ez dute decepzionatzen. Nik Mankel bat beti irakurriko nuke. Bueno, hori ere apuntatuko dugu, thriller bat irakurri nahi dugunean kontuan izateko. Bai, zergatik ez. Gero, ezin dugu pasa gure idolo bat, crack, esaten dizutenean, hilda edo bizirik dagoen pertsona famatu batekin afaldu halko bazenu, norra aukeratuko zenuke, edo galdetzen dizutenean favorite blunt rotation. Hori ez dakit bakizun zer den. Egia esan ez. Ez erari ulertzen. Blunt rotationa aukeratzeko esate dizutenan blunt da porro. Madre mia. Eta rotation da kuadrilla. Orduan, esan dezagun dela, norbait, txupitoa hartzeko mai inguru bat. Eta aukeratu behar dituzu mailan esertzeko 4 pertsona. Nik bat aukeratuko nuke... Nor? Agatha Christie, la reina del crimen. Bai, gaina del cozy crimen. Bai. Oso posh, oso klasi. Orgoaz beste subgenero batera dela cozy mystery. Cozy mystery da krimenak kontatzen dituzten historiak, baina modu oso goxoan. Ez zaude kanpina inglesa, herri txiki bat. Agertzen da hilda herriko jardineroa, jan eta gero gaztatarta bat. Eta tea hartzen zuten bitartean, hots bat entzun zuten. Agian medikuarena, agian kriminalarena. Eta aukertatu da herri bazkari batean, eta izan da intoxikazio bat orduan badakizu, izan dela handagon jende taldeko norbait.
Orduan, esaten ari geran hau da egoera oso tipiko bat, cozy mystery batena, baino da Agatha Christik asmatu zen formatu batena. Hau da, Agatha Christie izan zen pionera bi gauzetan, bat nobelagintzan, eta bi surf egiten. Bueno, eta hirugarren bat baita ere. Zertan? Bere gizonari susto galanta ematen. Bueno, es que ella, protagonista de su libro, claro. Claro, hau ez dakizuen, baina Agatha Christik ikusi zuen bere senarra aizala adarra jartzen, berari, beste emakume batekin, eta orduan tipak ze erabakizun, bere maitalearen izenarekin espa batera jutea. Bere senarraren, guazen pixkat kokatzera gure burua. Zuzera Agatha Christie. Zaude ezkonduta tipo batekin, militar batekin, daukazu alaba bat berarekin, el cuadro ya pinta raro. Orduan, ze gertatzen da? Urteak pasatzen dira eta derrepente ikustezu zure matrimonioa doala pikutara. Eta kontuatzea, zure gizon militar hori beste batekin daola. Orduan, ze egiten duzu? Negar, ez. Montas teatro. Noski baiet, drama goraino. Eta zer egiten duzu, hartzen duzu zure senarraren maitalearen izena, eta juten zera balneario batera, tranquil, eta bien bitartean beste denak zure bila, pentsatuz desagertu zarela. Hori da, titularrak bete zituen egunkarietan, txakurrak esan nahi dute, polizia txakurrekin bere bila, voluntario pilat bere bila, etzun inork aurkitzen, utzizun, mirala ella, ze dramatika, utzizun bere kotxea botata, eta uste bere pasaportea, eta bere txamarra bat edo olako zerbait, eta bera juntzan. Hombre, bera da la reina del crimen, osea, ondo intzun. Bueno, fantasia. Eta juntzan, espa batera. Eta denbora pasata, egun batzuk pasata, aurkituzun, detektibe batek edo, poliziako norbaitek edo, dena delakoak, tipa, lasai, hor. Eta inoiz ezun esplikaziorik eman. Inoiz ezen argitu misterioa. Badaude liburu asko fikzionatzen dutenak, egun horietan pasazena eta egiten dutenak novelara eraman, berak inoiz ez baieztatu, ez eztatu duen historia kontatzen, ez? Eta bere autobiografia ere aipatu nahiko nuke, ze idatzi zuen eta niretzako da beste liburu bat bezala, ze kontatzi zu bere bizitza guztia. Osea, dena, eta ulertzen duzu bere garaia, bere gizartea nolakoa zen eta bera nolakoa zen. Emakumea izateko eta tokatu zitzaion gizartea kontuan hartuta, gauza asko lortu zituen emakume honek. Eta bizi izan zen, nahi izan zuen bezala dela, importanteena nire ustez. Orduan, bueno, bere fikziora bueltatuta, ez? Zehari ginen esaten, hiltzen denean norbait, eta hiltzaile posibleak direnean, gela batean dauden pertsonak edo, etxe batean dauden pertsonak, hori da Agatha Christek asmatu zen formatu bat, krimen bat, sortu eta gero hori da, eta gero gaina beti dago aitzakiren bat Hercule Poirot detektibea. Poirot. Bueno, erakurtzen dut nik Poirot horrela idazten delako, Amalia, osea, barkatu ziazu nire arruntasun hontan. Honen seria ere bazegon oso ezaguna. Bai, eta beti dago detektibe hau, krimena eman den toki horretan, investigatzeko pixka bat zegertatuan eta beti asmatzen du noski, nordan hiltzailea edo gaizki egin duena. Gero baita ere esan beharra dago Agatha Christieren eleberri guztiak ez dakit, baino ia guztiak euskeraz ditugula igela argitaretxeari esker, eta gainera oso gustora irakurtzen den eleberria eta gainera euskeraz, osea, barkatu aukera bikaina. Hau da, eskutan daukaguna gaurkoan da, Styleseko gertaera misteriotsua eta da Agatha Christieren lehenengo eleberria. Oso fuertea. Nahi balima ez dute, urria amaiera honetan, thriller interesgarri bat, kasu honetan, cozy mystery bat irakurri, badakizue Agatha Christie hortxe dezuela, eta gainera Agatha Christie euskeraz, igela argitaletxeak utzi digulako. Goxo etxean oso gustura irakurtzeko moduko irakurketak beti Agatha Christierenak. Nik irakurri nuen adibidez, datorkit burura, Agatha Christie bizizandako garaian kokatutako istorio bat delako, baino gaur egun, iaz argitaratutako liburu bat delako, eta gertatu zelako zerbait niretzako pixkat arraroa dena. Idazlea da Virginia Feito eta liburua da La señora March. Kontua zein da, tipa hau da
Espainiarra da nik uste, eta baino bera estatu batuetan bizi da, eta nahizun gaztelaniaz argitaratu, baino ez zioten argitaratzen, eta inglesez publikatu zuen lehenengo, eta bestseller bilakatu zen, eta gero, bigarrena, atera zen gaztelaniazko bertsioa. Dena niretzako gauza bat bastante estrañoa. Eta liburu honetan zer gertatzen da, tipo Madame Bovary. Zer esan nahi dut honekin? Historioa niretzako da nahiko sin masa, baino lortzen du oso ondo nahi duena. Hau da, La señora March da eleberri bat kontatzen dizuna, tipa baten paranoia, da tipa bat oso paranoika, eta ezin egon hori transmititzen dizu superondo, tragedia batera arte. Eta juten da tentsioa sortzen, eta da guztiz agobiantea. Osea, pertsonaia agobiatzen den neurria, irakurlea ere agobiatzen doa. Bai, eta konparatzen Madame Bovaryrekin, zekaro, nik irakurren Madame Bovary esaten ziguten, ez hau da, emakume burges baten asperdura kontatzen duen eleberri bat altazen, bueno, klaro. Oso ondo transmitituta, ez? Flaubert zorionak, ze aspertu naiz irakurtzen pila bat. Baina, karo, hori izan helburua, orduan, pentsatzen dut, esan dezakegu, ondo egin dezula, zure lana. Eta kasu honetan ere, sentsazioa da, txarra irakurtzen duzu bitartean, baina asmoa ere bada. Orduan, señora March, gomendatuko zenuke? Bai, eta da asko saldu den liburu bat, kritika oso onak izan dituen liburu bat, eta nik uste oso interesgarria ere ari geran sentsazio hauek bilatzen badituzu, ez? Udazkena, beldurtxoa, 60. hamarkadan, ez, igual pixka bat lehenago, 60. hamarkadan kokatutako matrimonio bat, emakume bat, klase altukoa antolatzen dituna bere etxean afari pila bat bere senarraren lagunentzako eta hola, frustrazio pila bat dituna, ez daukalako bizitza propioa, kizu betiko panorama. Bueno, puntatuko dugu eta hurrengo baterako badakigu aukera hori ere hortxe dagoela. Bai, nik egia esan nahiko azkar irakurri nuen, ari naizen baten hemen deskripzio gazi goza bat, baina nik disfrutatu nuen irakurtzen egia esan. Bueno, beste eleberri bat oso azkar irakurtzen dena, eta baita ere thriller bildurgarri bat dena, Carmen Molaren La novia gitana. Bueno, esan Carmen Molaren, baina badakigu Carmen Mola ez dela existitzen. Esan genezake Los Mola. Los Mola, bai, porque hori ere da bildurgarria. Dena da bildurra. Hori da, Los Mola hori da, liburu hau zerrenda honetan egoteko benetako arrazoia. Bueno, guazen hemen pixka baita ere kokatzea gure entzulea. Gauza da, Carmen Mola izenarekin, idazle batek argitaratu zuela La novia gitana. La novia gitanak izan zuen izugarrizko arrakasta. Egia esan oso errex irakurtzen den thriller bat da, bildurgarria, amets gaiztoak sortzen ditu thriller honek, xixarekin amesten egotezea hilabetez, minimo, eta, baina hala ere, irakurri nun, ondo pasanun, gomendatzen dut, oso errex irakurtzen da, baina, Carmen Mola. Nik egon Carmen Mola gora bera, badakizu batzuetan nik antzeman egiten dutela noiz gizon batek irakurri ez barkatu, idazten duen eleberria, eta kasu honetan oso gustora aritu nintzen, baina estena batzuetan, pasarte batzuetan, esaten nun, Jesus, hau, emakume batek idatzi du, oso ondo, baina... Baina, qué raro, ¿no? Ella se levantó, se hizo un café mientras miraba por la ventana, ezakit zerretazu barkatu. Qué raro. Barkatu ze emakume da hori? Ze klase da? Esan nahi dut, gertaliteke, baina esan nahi dut, gauza arrarotxo batzuk. Eta total, Carmen Mola jarren ulanik interneten, eta atea zan hor dramoia, Osa, polemika eta gero deskubritu zerun, zu oraindik zorion bizi zinean. Bai, ni batzutan bizi naiz kobazulo batean, eta kobazulo batean bizitzean oso gustora dago bat. Eta ez da enteratzen horrelako gauzak gertatzen direnean, zer nolako jartzuna duten, adibidez, Carmen Mola jakitean, diala 3 idazle, bale? Dia 3 tipo, eta jaso zuten ez dakize premio... Molatarrak deituko diogu. Planeta, puede ser? Bai, izango da, bai. Bai, hola oso ezagun baten ez goratzen izenaz, baino... Total, esan dutela, Carmen Mola irabazlea zea, eta ateazean 3 gizontxo, esanez, beraiek ez dutela idatzi nahi, beraien izena, anonimatoa eta bar mantentzeko, eta
kasualidadea etuten jarri Ramon Jiménez, jarri zuten Carmen Mola, emakume baten izena. Eta, klaro, hor ja, ateazan megadrama bat, kesi eman dizue saria emakume bat zelako bakarrik. Eta barkatu esatea, eta hau etzen publikoa izango, baino molatarrak irudizun ziala sektoreak bazekien ziur. Seguro. Osea, venga. Hor nahi zuten mezu oso arriskutsu bat bidali. Ze orain, hori gertatu zenean, jendea hasi zan konparatzen J.K. Rowling eta Carmen Mola, eta esan nun, a ber, barkatu, señores. J.K. Nun dago Rowlingek jarrizun bere izena gizona izango balitz bezala, porque gizarte misogino batean bizi gera, orduan behartzuen. Eta ez du jarri Henry Rowling, ala ere, oza, ez dakit. Bale, eta orduan, Carmen Mola jarri dute gizontxo hauek izena, pues txiko ez dakitze ba. Bida, eta bildurrezko histori hori alde batera utziz, esan beharra dago, liburuak merezi duela, baino batez ere, nik dira 3 lan, eta nik 3 lanak irakurri ditut. Gehien gustatu zaidana izan da bigarrena, La Red Púrpura, baita ere oso bildurgarria, baino asko disfrutatu detena, eta gero, 3. da La Nena, eta nire ustez ja... La Nena. Bai. La Nena da Conte. Bai. Eta nire ustez ja horri izan da pixka bat luzatu gehiegi zekaten arrakasta. Osea, da, como... Bai, luzatute xiklea eta indu... Klintxin, kax egin behar dugu, dakagu tiroia, bagoazen 3. bat egitera. Igualetzen hola, ez dakit. Baina bai, La Novia Gitana dala lehengoa eta La Red Púrpura dala bigarrena badakate lotura bat. Baina berez, La Red Púrpurarekin bukatu ziteken historio hau, baina keba, atea zuten La Nena. Orduan, ez dakit, 3 irakurri ditut, gehien gustatu zaitena izan da bigarrena, La Red Púrpura, baina La Novia Gitana oso ondo zegon baita ere, eta gainera orain serie bat atera dute. Bai, egia da, bai. Bueno, oraindik ez atera ez, ikusi nuna publia, ez dakit, jain beste gauzaite dituzte. Ba, ez dakit, trailerra, igual atea dute, ze bueno, trailerrak bera, ze trailer zoragarria atera da hilabete hontan. Bueno, egingo dugu salto, komentario honekin urrengo ataltxora izango dela beste fikzio batzu komentatzeko atala. Eta zergatik egingo dugu salto eta zergatik gara ziren komentario atera delako biok ikusteko kriston gogoa daukagun pelikula bat dela. Beldurra, berez, ez, pixkat intriga esango genuke, fantasia, irati pelikula. Bueno, zine aretoetara iristen den segunduan ni hortxe izango naiz. De hecho, hemen dago... festivala, ez da? Bai, aurkeztuko dute pelikula Donostiako nola da fantasia, terror festivalean, beldurrezko zinemaren jaialdian, baina gero aretoetara otsailean iritsiko da. Osak esan nahi, oraindik motibatu eta pixkat itxaron beharko dugu. Itxarongo dugu. Sareetan ikusten, ez daki, trailerrari play ematen. Sitxesen aurkeztu dute eta kritika oso onak jaso ditu pelikulak. Bai, oraingo zitsura oso ona dauka, Paul Urquijoren pelikula berria da, Errementari egin zuen zuzendariarena, protagonistak dira Edurne Azkarate, crack, crush, puta ama, famosa berria egongo da toki guztietan ikusiko zue, eta Eneko Sagardoi eta Itziar Ituño, badakizuen hortzu dian. Zer esanik ez, oieke bai, putes amez. Orduan, gu gaude superpozik honekin egia esan. Eta, bueno, garazi, beste gomendiotxoren bat, nik lehen esan dut ere, baina Gilmore Girls, udazkena, spooky ez da oso beldurrezkoa, baina da oso udazkenekoa, eta oso ondo sartzen den serie bat. Bilatzen ari zea serie bat oso erosoa ikusteko, bat ere beldurrik ematen ez duena, gauza guztiz predezibla gertatzen dianak, eta 7 temporada irauten ditunak, Gilmore Girls. Bueno, edo baita ere, nik hau lehen ez esan, etzelako momentua, baino, One Tree Hill, nien nintzen oso One Tree Hill fana, edo, nola zan bestea, Ocean, ez nola zan? Bueno, gero beste bat zagon baita ere. Bai, Orange. Orange, bai esaten, Orange naranja ez da izango. Bai, ez da torkit izena, baina bueno, jarri Google, Orange, Smallville. Baita ere. Bueno. Eta, gero daude ere beste serie mitiko batzuk, Murder, She Wrote, osea, se ha escrito un crimen, Angela Lansbury,
Bueno, eta gero beti dago baita ere aukera energi jartzeko, eta energin beti dago. Eske ni naiz, ikusle. Oso zalea. Ikusle zalea, dakazue. Mentes Criminales, dala nere serie favoritoa, osea, me encanta. Gustatzen zait pilo bat, nola aztertzen dituzten kasuak, nola pertsonaiak, bakoitzak bere personalidad duela, bueno, fan. Dakazu gero, Hawaii 5.0 ete gustatzen, baino Baina hori da super summer. baino Ari zera jartzen gaitik dut. ateratzen. Ez, baina baita da pixka bat misterio. Bueno, baina... Eta gero, a ber, CSI utziko diazu, hori ere energin ateratzen da. Eta Blacklist. Eta Blacklist da serie oso ona baita ere. Ni naiz engantxatua serie hortara, baino heavy. Osea, ikusi gerlitzen zait denboraldi bateko kapituloren bat, azken denboraldiko kapitulo solteren bat, eta, increíble adikzioa. Gero guztiz beldurgarria izaten ari den esperientzia nahiko traumatikoa ikustea House of the Dragon. Dragoiaren etxea, Oso Juego de kritika Tronos. txarrak, ez da? Ez duzu ikusi? Bueno, Ez. betikoak, ez hilketak, endogamia, nere osabari musu bat emango diot, edukiko ez seme alaba bat ezakit norekin, bastardo, hilko zaitut. Eske, gainera komentatu diate, adibidez, serie hori oso gaizki, baino gero oso ondo Señor de los Anillos. Bai, izan omen da, kriston produkzioa Hobbit edo... Bai, ezakit, bueno, ere plan bat. Bueno, bai, ni egia esan mundu horietan naiz ibili orain arte inoiz, eta jende askok ez du ulertzen, baina sentitzen dut ez da nire... Urria da baita ere momentu perfektua gauza berriak probatzeko. Bueno, Amalia, gaurkoan ekarri ditugu. Albiste bildurgarriak, gomendio literario bildurgarriak, eta batzutan atxekinak ere, Agatha Christie hortxe. Eta noski planak. Nire ustez saio nahiko txukuna. Bai, zergatik guri ere ateratzen zaigulako urte sasoi honetan monstruo bat barrutik ez, eta da Runnerraren monstrua. Runnerra, aztu zait monstru hori. Bai, Runnerra, poliglotak etzeraten ontzat korrikalariaren sasoia da. Zergatik esaten dugu hau, ze despistatzen zea eta udata gero derrepente ikustezu jendeak kalean korrikalde batetik bestera ordu guztietan, eta esatezu nora doaz, zergatik ari dira korrika, zergatik karrera bat prestatzen ari dira. Eta igual ez bat, igual ari dira prestatzen karrera desberdinak. Bai, Donostian, kasu, izan ditugu azken hilabete hontan, 3 hondartzak, klasika, Laster, Behobia hortxe dugu, maratoi erdia ere hor egontzan. Bai, Bilbon ere badago, Night Marathon, eta gu baliteke monstru horrekin bat egitea. Baliteke, agian. Zuek gu ikustea kalean korrika, iesan bezala. Badakizu nola deskubritu dezaketen hori gure sareak jarraituz. Gogoratu Instagramen Sutan Banek baduela bere espazioa, eskuartean saioak ere abildua eskukadarekin, YouTubeen gaude, TikToken ere nahiko aktibo ibiltzen gera azken aldian. Bai, gero eta toki gehiagotan, denbora guztian daukazue zer egiten dugun, ze kontsumitzen dugun, ze gustatzen zaigun, jakiteko aukera. Twitterren ere hor, ibiltzen gea, beraz, gure inguruan jakin nahi dezutena eta ez dezuena ikusteko, badakizue gure sare sozialak jarraitu, gogoratu naiz irratian egongo garela 15ean behin, igandetan, gaueko 9etan, eta YouTubeen gure saio guztiak ikusteko aukerak ere izango dezuela. Agur apartagarazi. Oso ondo azaldu duzu, eskerrik asko. Eskerrik asko zuria, Amalia. Plazer bat izan da, ez horregatik, zuei, ze zerbitzatu dizuegu eduki pila bat, eta dezue honekin plan pila antolatzeko informazio soberan. Ondo pasa, disfrutatu eta kontatu. Muak.